Hori zegoen Martin Villa, Gasteizkoa, administraria Frankorekin egon zena, eta gero, bueno, Frankorekin ministraria izan zena, Franko hilda Gasteizko horretan, ezta? Baina, demokrazia ailegatu ondoren, 1900 da lehenengo hauteskunde demokratikokin, aurreko urtean Martin Villa ministroa, ondorengo urtean, urtebete pasata, hemen San Ferminetan, barne ministraria. Eta saltza horietan, Gasteizkoan, Montejurran, hemen, tipo hori eta beste batzuk, transizioaren aita bat izan zena, aita importante bat izan zena Martin Villa, saltza guzietan atzetik. Martin Villa pertsonajerik beltzenetariko bat izan zen. Nik uste dut Prozentzia, falangetik, gero mugimenduan egon zen Jefe Nacional del Movimiento, ministrari, Frankorekin, eta orduan, holakoak botatzea, ben San Ferminetan bota zuen bezala, horre, San Jorgeko hilketa horrekin, 2-1, hola ulertzen zuen politika tipo hori, les hemos metido uno más, ez zuen hori hilketa bat izan zen, ala ez, berdin, edo etakideak ziren, ala ez, bospito. Hemos ganado, eta isladatzen dugun irudia da irabazle atera garela. Eta hemen San Ferminetakoekin larriagoa nik uste dut izan zela. Hori, lo nuestro son errores, lo de ellos son crímenes. Orduan beti, neurri, regla horrekin gauza neurtzen, ezta? Lo mío bien, lo del otro crimen. Eta orduan, ez da harritzekoa. Eta gaur segituko du, fijo, pentsakera berdinekin tipo hori. Justizia argentinarrak imputatuta.